Hemen da, txalo artean hartuko dugu, 10 ordu pasaberritan, 88 kilometro hiek osatzen, aurtengo irabazlea izango dena, berastegiarra, hemen dugu bera. Azken aldapatxo besterik etzaio geratzen. Aurtengo edizio honetako irabazle bihurtzeko eta hementxe daukagu 10. edizioko txapelduna Jon Aspiroz! Errekorra 8 minututan hobetuz hementxe helmugaratu zaigu kanpeon dela Goierriko bi handia Jon Aspiroz con nuevo récord rebajando en 8 minutos la marca anterior. Eta metxe azken aldapatxoan gora bator, aurtengo bigarren sailkatua izango dena. Goierriko bi handia probako 10. edizio honetako bigarren sailkatua. Ibarrako lasterkaria etxekoak agurtu, azken aldapatxoan denbora hartu. Eta badator ona helmugara bidean bigarren postuan sartuko zaigulako. Ibarrako lasterkaria Goar Lopetegi! Hementxe datorkigu, 4. postuan helmugaratuko zaigun, Xavier Mujika! Haupa, Xavi! 10 ordu eta berrogeita hamaika minutu denbora hori markatu du helmugan Xavik, aurtengo Goierriko bi handia probako, 4. postua lortzeko. Hortxe lagunak eta familiko guztiak azken aldapatxan zai dituzela hementxe datoz. Lasterketa gehiena elkarrekin egin ondoren, Endika Mantekon eta Jon Mendizabal. 5. eta 6. sailkatuak aurtengo Goierriko bi handia proba honetan. Eta hementxe dugu, helmugan, Unai Zialtzeta! Haupa, Unai! Segurarra Iker Iztueta, 7. postuan. 8. markatu, 8. postuan. Hementxe dator, Oier Bengoetxea, haupa Oier! Amaika ordu eta 45 minututan, hemen txelmugan, Elgoi Bartar bat, Mikel Gorriti. Eta hemen, 11:43 denbora eginaz, helmugan, Manuel. 88 kilometroiek osatuta, hemen txelmugan, horako bi lasterkari hauek, txalo beroa beraientzat. David eta Gorka hemen txelmugan ditugulako. Ibilbideko 88 kilometroiek osatzen. Ama bi ordu zazpitik hau ere hemen txelmugan daukagu. Bi ordu eta 5 minututan amaituko ditu 88 kilometroiek. Eta orain txelmugan sartuko zaigu. Hemen txetugu Ignacio León. Amabi ordu eta 9:09 denbora eginaz orain txe sartu zaigu helmugan. Hemen txator Iñaki Ginea orain txe helmugan. Aurtengo txapeldun izango dena, emakumezkoetan, azken aldapatxoan gora. Eta
Errekorra hobetuz gainera! Lau minututan, errekorra hobetuz hemen txelmugara aurtengo emakumezko txapelduna! Uxue Fraile! Amabi ordu eta amazazpi minutuko denbora gineaz eta urrengo ere badator! Hemen txelmugan sartzen etxeko txikiak, alboan dituelarik hasia sartu zaigu! Amabi ordu eta emezortzi minuturen ondoren, hemen txedugurako helmugan! Borja etxeko txikia lagunduk da! Zoriona, Borja! Arogeita zortzi kilometroiek amaitzen, hemen txelmugan! Amabi ordu eta... Hemen txator, Asier Larrañaga! Apa, Asier! Hemen txelmugan, Aymar! Amabi ordu hogeita zei minutu eta azkeneko metro horiek eginez hemen txe dugu Gorka eta bere ondoan ere beste... Eta aldapan goran, beste korrikalari bat helmugaratzen, txalo bero bat, hemen txe dugu gurekin Jakes, zorionak! Aldapan gora azkeneko metroietan ere, beste korrikalari bat, txalo bero bat, zorionak! Horen txe aldapan goran datorren korrikalariak. Eta bukatu du, Goierriko bi handiak lasterketa, txalo bero bat! Bukatu duten lasterkariak. Beste norbait, besoak altxatuta, haupa! Zorionak! Asier! Haupa! Elmugaratzen, beste korri kalari bat, Jose Julian bera, aldapan gora, badatoz! Lasterkariak konpaini onarekin, besoak altxatuz! Haupa Goierriko bi handiak gaindituta. Josu, beste bitxiki ere lasterkariarekin, besoak gora. Familian egiten dute ere lasterketa, zorionak. Esprinean azkeneko metro hauek eginez, zorionak. Hemen jarraitzen dute lasterkariek helmugako arkoa gurutzatzen. Amairu ordu, pasa irenean oraintxe David sartu du helmugan. Azkeneko metroietan, besoa gora. Hemen txe, finisherrean. Haupa, zorionak! Iziken llegando korredores, que finalizan la Goierriko bi handiak. Txalo bero bat! Iker, zorionak! Txalo bero bat! Arriet Mendizabal! Larogeita zortzi kilometroiek osatuta, txalo bero batekin hartuko dugu Arriet Mendizabal helmugan! Haupa, Arriet! Haupa! Haupa ekaiz, besoak ondo txatu, saldo eta guzti, zorionak! Minutu deuko demora ginaz, laragoita zortzi kilometroiek osatu ditu. Amairu ordu eta goita bost minututan, orain txelmugan Aitor! Eta eskoak altxatuta, orain txelmugan sartu zaigu, Iraitz! Aritz hemen helmugan! Eta eragin eskue bai, hemen datorrelako burrengo lasterkaria ere, Jose Luis! Irri fartxu egin ditu azkeneko metroak! Eta jarraian beste lasterkari bat! Hemen txea azkeneko, txampan, makilla gora, zorionak! Vamos a recibir
al corredor que va a cruzar ahora mismo el finisher, Zorionak. Goierreko bi handiaken beste korrikalari bat elmugaratu zaigu. Eta beste lasterkari bat, 1084 dortsalarekin oraintxe elmugaratzen Jon Vallejo. Azken metro hauetan, aldapatxo honetan gora elmugako arkoa gurutzatzen. Irri Fartxu, Jose Ramon, Jose Ignacio. Unai! Unai Zubizarreta, hortxe elmugan. Hemen txeneko elmugaratzen, amairu ordu eta 50 minutuko denbora ginaz. Eneko hiri ondo, azkeneko aldapa. Eta hortxe, Goierreko bi handiakeko bigarren emakumea, aupa! Hori, hortzak ez dutu azken aldapa txangora eta hemen txeda, bigarren postuan! Txalo bero bat! Elisabete Ursua! Irundik, Elisabete Ursua! Usle guztien, txalo artean hemen dator! Joseba Ramo eta beratzetik ere beste lasterkari bat! Hamala gordu eta 2 minutu betetzear direnean! Lasterkari abre elmugan daukago! Aupa Jokin! Hemen txe daukagu Garikoi! Txaupa! Gustora! Eta emozioa oraintxe, Amaia jasoko duena azken aldapatxo besterik ez zaio geratzen. Aurtengo Goierriko bi handia probako, hirugarren postuan sartzeko, bere aurretik hemen txator. Joseba eta orain bai, Amaia Otxoa zehalda, hirugarren sailkatua, aupa Amaia! Amaia Otxoa de Alda hortxe! Besarka dandia jasoa, zorionak! Goierriko bi handiakeko hirugarren postuak badu izena! Amaia Otxoa de Alda, zorionak! Besoak altxatuta! Hortxe, elbugaratu zaigu Aleix, zorionak Aleix! Txalo artean hemen jarraitzen dute lasterkariak elmugaratzen, edorta horrentxe sartu zegu. Eta bere atzetik, Angel Mari eta kompainere bai. Txaloak eta txaloak, eta besoak ere gora, hori da elmugaratzen diren kobia hondieko. Iruneska, kemen ditugu. Bueno, bazorionak. Bien, bitartean hemen txelmugan, Aitor. Amala bordu eta goi minutuko denbora ginaz, 88 kilometro horiek osatzeko. Zorionak. Eta hemen txemeste bi korrikalari. Zorionak bioi! Salto! Aitor Mujika! Hau, Aitor! Eta hortxe! Besoak gora! Zorionak! Eta elbuga zeharkatzen, beste kolorik karari bat, oraintxe, bertan, Ruben, zoriona Ruben. Aldapan gora azkenekoa, azkeneko pausu eginez. Beste korrik alari bat, zorionak, besoa gora, eh? Eta gehiago oraindik. Gora! Hortxe, Iban! Arria luzatuko diogu ere, oraintxe, elmugaratu den Migueli. Zorionak, Miguel! Zorionak! Eta aurrea, Jordi! Zorionak!
Xabi Herrera oraintxe sartu zaigu helmugan. Urrengo hirukotea helmugara iristea errazken. Aldapatxe azken pausuak ematen. 15 ordu eta 6 minututan hementxe. Alberto eta Xabier zorionak. Hementxe helmugako arkoa gurutatzen ari zaigu lasterkaria. Hementxe Gustavo zorionak. Lehenengo emakumezko behasain derra. Hementxe dugu azken pausuak ematen! Sonia Reyes! Zoriona, Sonia! Juanjo Oraintxe helmugako arkoa gurutzatzen! Helmugako arko gurutzatzen, orain honetan Garikoitz, zorionak! Lasterkari gehiago helmugan sartzen, orain goa hementxe Andres, zorionak! Hementxe helmugan oraintxe Roberto, zorionak! Eta bere atzeti beste lasterkari bat ere badatorkigu! Manuel Oraintxe helmugan! 10 kilometroak osatzen hementxe daukagu, helmugan Asier zorionak! Arkaitzek ere amaitu du bere lasterketa, 15 ordu eta 40 minutuko denbora. Pitxapa azken aldapatxan gora, azken metroak! Hementxe orain, helmugan, Javier, zorionak! Eta beratzetik ere beste lasterkaria badatorkigu! Jesus! Ama bostordu eta berrogeita lau minututan, Mikel helmugaratzen, zoriona, Mikel! Eta bien bitartean gogoratuko dugu, 1000 proba nagusiko lehen lasterkaria! Guzti! Iñaki, Jon Iñaki, Einaut eta beraiekin batera datorre hemen. Aimar, zoriona laukote! Hemen txida datorkigulako azken metro hauetan, Antonio, zorionak! Gurutzatzear hemen txida daukagu, Iban! Hemen txe Juanjo helmugan, apa! Eta Juanjoarekin batera, beste lasterkari bat ere, hemen txe daukagu! Pakito! Txipi-japa, txipi-japa! Amaitu dugula, helmugan gaudela, apa Iker! Inguru honetan ja txaloak entzuten dira, eta norbait datorrenaren seinale. Jon, azkeneko pausue, zorionak! Azkeneko txampan! Zorionak! Bueno, ba, jendea orain datorrela, eh? Bidaian, elkarrekin akaso hemen elkartzen dira, hemen txeditugu. Eta esprina gainera, zorionak, ongietorri!
Ez azkeneko pauso eman eta zorionak. Esfortzuak nekea ekartzen du, baina laitasuna ere bai, eh? Ander, zorionak! Unai eta Igor sartu zaizkigu orain txelmugan, eta gogoratu, arratsaldeko laurak buelta horretan. Hori, 88 kilometroak erritmoan amaitzen. Beste lasterkari bat ere hementxe, ikusleen txalo artean helmugan. Lasterketa ontako beste korrikalari bat agurtu behar dugu, aupa! Eginia froga! Eta hemen txelmugan, Ibon, zorionak! Gaueko amaiketan atera ziren atzo korrikalaria, gauez lasterketaren zati handi bat. 16:48 lasterketa luze hontan, zorionak! Lasterketa bukatu zorain, finisherrak gaindituz beste bat! Esprinean gainera. Hemen txelmugan daukaguna, Ander dugu, zorionak. Goierriko bia hundia probako urrengo lasterkariare, helmugan. Aupa, Francisco. Beste lasterkari bat hemen txelmugan, 17:00 bete berri direnean. Zorionak alain. Eibartarrak Alamoa taldeko kideak, badatoz. Hemen txelmua zeharkatzen orain. David. Goierriko bi handiakeko beste korrikalare bat helmugaratzen. Eginen zorionak. Eta mentxe ongietorria baita ere Josebarentzat, eta bere atzetik oraintxe sartu den Franciskorentzat, zoriona! Lasterketako beste korrikalari bat! Txalo bero bat, zorionak! Miguel, zorionak! Eta bere atzetik David Beasaindarra ere hemen txelmugan! Eta lasterketa burua. Beste helmugaratze bat. Hortxe Xavier, zorionak. Azkeneko txampan. Beste emakumezko bat hemen txelmugan. Barbara horretxe sartu zaigu. Bien bitartean hemen txelmugan sartzen. Lasterkari gehiago. Jose Martin. Azkeneko pausoak eginez. Alberto sartu zaigu. Hori da. Eta bere atzeti beste Beasaindar bat. Aratz Arrizabalaga, aparatz. Eta txalo artean hementxe badatorrela. Raul Loren txelmugan, zorionak. Amazazpierdu, 43:00 eta besoak gora, goierriko bi handiak froga, gaindituta. Beste korrikalari bat helmugaratzen, goierriko bi handiak froga gaindituta, bukatuta, txalo bero bat. Iban! Beste korrikalari bat, haupa! Maria, zorionak! Eta besoak altxatuta ere beste bi lasterkari. Gain dituta, hementxe Jokin eta Felix. Hortxe bai.
Listan doni, zorionak. El muga. Zorionak. Garatzen eridelako Goierriko bi handiakeko partaideak. César eta Kontxi, zorionak. Eta Alberto orain baita ere el mugan. Julián eta Unai. Eta beste bikote bat elmugaratu dena. Orain datorrenari ere agurra luzatuko diogu. 88 kilometro burut ostean. Besoak gora. Txaloak Felixentzat eta hementxe berarekin sartu direnentzat ere bai zorionak. Zorionak Pedro Javier. Ia 19 ordu mendian. Zorionak. Josu sartu zaigu orain txelmugan, 19 ordu eta 9 minutuko denborarekin. Azken aldapa txangora, Goierriko bi handia probako beste bi lasterkari. Hemen txeditugu elmugan. Hiru korrikalari, orain txe, finisherra pasatuko dutenak. Gustora, lasai. 88 kilometroiek burutu ostean. Hementxe, makilei helduta azte taldea sartu dan. Zorionak, hementxe, beste kuadrilla bat, Viktoretekin batera, zorionak. Eta Jon ere, hortxe, Viktor eta Jon, zorionak. Egoitz, Jose Manuel, eta beraiekin batera, Jose Luis, zorionak iruroi. Beste emakumezko bat ere hementxe elmugan, hementxe daukagu Amaia. Makillak altxatuta, hortxe, txalo bero bat. Toni, enhorabuena. Eta hemen kuadrilla bat. Zorionak Asier. Eta txalo bero bat elmugaratu zaigun urrengo korrikalariari. Amaia sartu zaigu elmugan. Zorionak Amaia. Bien bitartean, herritar gehiago elmugaratzen. Agustin eta Manu oraintxe. Elmuga zeharkatzen. Iaia, arratsaldeko zazpiak, zorionak bikote. Hogei ordu eta bost minutu, hemen txe Josu elmuga, zoriona Josu. David Zorrantxe elmugan, Goierriko bi handia proba bukatzen eta berekin batera Gonzalo! Lasterkari gehiago, Jaime Mentxe elmugan! Eta berekin batera, Robert! Suediatik etorritako lasterkaria! Eta hementxe, Angel eta David, 88 kilometra hauek osatu berritan. Francisco sartu zaigu oraintxe elmugan. Eta elmuga gurutzatuz, kuadrilla hemen.
Zorionak, hortxe Aitor. Eta goraldea orain, aldapan gora. Ba, talde bat. Taldea, kuadrilla. Zorionak. Xavier, Eriko, Borja, Amaia eta Gorka hemen datoz, baita Aritz. Herritarrak, zorionak. Amaia, zorionak. Carlos eta Aritz, zorionak. Hogei ordu eta berrogeita hamabi minuturen ondoren, hementxe urrengo bikotea helmugaratzen. Hementxe atoz, Alfred eta Josep. Txalo, bero bat, hementxe ditugu beraien Goierriko bi handiak.